Lan hau talde batek burutu du 2010an Alemanian. Alemaniako iparraldean dago eskualde bateko historia berreskuratu nahi du, Hannoveren inguruan dagoena, hain zuzen ere. Eskualde honetan Kondor legioa sortu zuten hegazkin basea dago. Eta lantalde hau bada 80. hamarkadan hasi zen lanean. Eginkizun honen bidez, Alemaniako gobernu asko eskutatu eta historiako urte liburuetatik eta jakina memoria kolektibotik ezabatu nahi izan dituzten gertaera ilunak argitara nahi izan dituzten. Kondor legioaren ibilerak eta trajektoria historikoa dago. Lekukoekin hitz egin ostean jakin izan zuten Wunsdorf hegazkin basean zeuden hegazkinak zer ikusia izan zutela Espainiako fascista altzamenduen zehar buruturiko airezko bombardaketekin. Ikerketa lanean aurrera egin zuten, beraz, baina mesfidantza eta bazterketa anitz jasan zuten. Dena den, lanak emaitzak izan zituen denborarekin. Dokumentazioa, datuak eta lekukotzat jaso eta batu zituzten.